osasungarri, ez osasungarri, askotan zer dan zer, bueno, badakigu, zer dan zer, ezta? Kalitatie, hon egiten digun hori guztia eta ez horren beste, otorduak, esate baterako, betiko mitoa, 5 otordu, zuek zemat otordu? Benga galdera pertsonala, naia, zemat? Nik 4, batzutan 5, baina igual orokorrian astean zehar 4 nik uste dut. Asteburutan igual 3, ez dakit. Andrea, zuk? Nire kasuan, segun mota dan. Konsultako egunak dianetan, hor 5 askotan izaten dira. Bestela, 3 izango da etxetik kanpoko egun normaletan, eta oikuena 4. 3, 4, 5, horretan, 2, isainoiz. 2 askotan bai, 2 txarrezen beste, igual ez dela horren besterako, gozariak eta deitze egingo dugu horri buruz, igual gozaldu ez, bai baskaldu askoa, faldu asko torre gauzedanak, 5 otordu ideala? Izan ala, edo ez. Azkenean hori da, ez? Oso pertsonala dan kontu bat da, eta egia esan da, 5 otordu itxeak jende askori goze eta zertasun sensazio horrek erregulatzen lagundu aldotza, azkenean igual, gozari, amaiketako, baskari, merienda eta afarian jaten dugunez, igual, otordu nagusietara olako ansiedade edo gozeak inez heltzeko, baina beste askorentzat agian ez da proposa, begiratu behar da, pertsona bakoitzaren patroia zein dan, pertsona bakoitzaren ordutegia, igual gau ez lan itxen duen pertsona baten dako, ez da berdina seiretan hitzartzen den pertsona baten dako dana, ez? Orduan begiratu behar da, pertsonan ordutegia, pertsonan bizi estiloa gozea be, bai, bagara goze ez daukagu zertan jan derrigorrez gozaldu egin behar dalako, eta kasu askotan gertatzen dena da, otordu bat inbehar dalako, ja edo zer gauza jatea dela zilegi, ez? Otorduak hartzen dagoelako garrantzia. Orduan, guk pertsonan arabera moldatzen dugu hori. Bueno, askotan egiten dugulako, ez da, aldizkari betartu, orain tarteka bikinia probatzen hasi bagara eta esaten du, aldizkari betartzen du, venga, 5 otordu, edo ez jan, hau be oso modan dagoelako barauarena. Baina, klaro, ikusi behar da, bakoitzana ezberdina dalako, ez erregin barik, ez jan, sofan egon, edo jarduera fisiko ikaragarri bat euki, igual bostumedako zuzulako urtebikuek eta txaralako geratuko inoiz, hau bekontuan izan behar da, ez da? Irakurtzen dugunez zer garan eta ze bizitza daramagun. Bai, guztiz egokitu beharreko zerbait da, eta horregatik otorduak guztiz horrekin lotuta fanbidia, ez? Garbi dagoena bai da egisa, otordu bakar baten oso saia izango litzake behar duen guztia jatia. Baina hortik aurrera, 2, 3, 4, 5, bakoitzak egokitzeko. Eta gero nahiak esan dauen datua be oso garrantzitsua da. Ze batzutan pentsatzen du, zela entzundan 5 otordu egin behar diala, eta heldu da arratzaldia, eta ostras, zeo zer jan behar dut. Eta ez dakot ezer kaliadezkoa eskura, baina zela hobedan, 5 otordu ikea, 4 egin beharrean, bartukot parian dakoten zerbait. Eta ez garrantzitsuena da, kalitatezko zerbait izatia. Edo kontrakoa, pertsona askok uste daue hobedala batzutan, otordu gutxi hau itea, eta orduan, edo umiak dakoilako, eta asko pentsatzen daue umien merienda, baina uste daue umiekin biharreko zerbait dala. Eta eurak dakoi sekulako gozia, baina ez daue jaten, uste dauelako ume kontu bat dala. Eta gero azkenean hor dator pikoteo sentsazioa, orduan, kasu horretan, igual, pertsona horreri, beste otordu bat sartzea interesgarria izan leke horregatik egokitu bida.